Gaurkoan, Goierriko hainbat gazte euskal preso politikoen kolektiboari elkartasuna eta konpromisoa helarazteko elkartu gara Beasainen. Bizitzen ari garen egoera inoiz baino gogorragoa izaten ari da euskal preso politikoentzat. Baita beren familientzat ere. Ondo dakigun bezala, oztopoz betea izan baitute bere senideek bisitatu ahal izateko bidea. Euskal Herrian, gatazka politiko armatuaren ondorioak bizi dituen azken belaunaldia izan nahi dugu eta behar dugu. Injustizia bat delako eta horrela bizi duelako herri honetan gazteriaren gehiengo batek. Ulergaitza egiten zaigu, bere burua demokratikotzat duten estatuek oraindik ere 218 preso eta 10 aieslari etxetik 100 kilometrora baiturik izaten jarraitzea. Gazteok datorren urtarrilaren 9an, Euskal Herriko 220 herri baino gehiagotan burutuko diren mobilizazioetan parte hartzeko deia luzatu dugu. Gazteok ere bidea gara. Askatasuna, konpromisoa, elkartasuna eta maitasuna. Gazteok zuekin. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Arnaiz!